hori lortzeko neurriak sustatuko dira. Esan dugu txostena mamitsua dela, besteak beste berresten da aurreskolak doakoak izatera igaroko direla, lauko akordioa, irudi hori ikusi dugu azken orduetan, eta gaur akordio horren protagonistetako bat Pello Otxandiano EH Bilduren programa arduraduna dugu telefonoz bestalde Goiz Kronikan. Otxandiano jauna, egunon? Egunon, bai. Pozik gaur, akordioa lortu biharamunean? Bai, esan, bide luzea izan da, urte politiko hasi genuen esanez, garrantzitsua litzateke alako akordioa, beharrezkoa genuela, eta, 6 hilabeteren ondoren esan dezakegu, urrats bat gutxinez eman dugula norabide honean, eta beraz, bai, posik. Joan den irailaren 19 hitz egin genuen bai, oraintxe zenio moduan lehen handiz zurekin, EH Bildu izan baitzen lehena hezkuntzarako proposamen bat publikoki plazaratu zuena, asko labur bilduz, jakina asko laburbiltzen ari garela, orduan proposatzen zenuten baldintza publiko eta zehatze menpe banatzea diru publikoa ikastetxei, titularitatea bat edo beste izan, baldintza horien artean segregazio amaitzeko neurriak onartzera bultzatzea ikastetxeak, laikotasuna eta beste kontzeptu batzuk ere azpimarratzen ziren, eta hizkuntzari dagokionez EAEn egun dauden hizkuntza ereduen sistema gainditzea proposatzen zen, euskarazko murgiltze eredua zabalduz. Hori izanik EH Bilduk iraila mahai gainean jarritakoa, zer lortu da eta zer ez da erabal lortu? Nik uste dut, guk planteatzen genuen, planteamentutik oso gertu dagoela lortu den hezkuntza akordioa, ez? Guk gure pizkate proiektu estrategikoaren norabidean, lehen estadioa planteatzen genuen, eta hori, ez zuzen euskara hezkuntza zerbitzua ditu genien. Beraz, hemen dagoen lehen urrats egiturazko importantea da euskara hezkuntza zerbitzuaren sorrera. Eta hor biltzen dira, konpromiso batzuk hartzen dituzten ikastetxeak. Titulartasun publikokoak izan, ala titulartasun pribatuak izan. Eta zehazten da, zein konpromiso hain zuzen, bete behar ikastetxe horiek, hezkuntza zerbitzuaren parte izan eta diru publikoa jaso. Beraz, hor plantatzen diren tasun gehienak jasota daude, eta beraz, guk uste du nahiko zebeteta gaudela duen hezkuntza akordioa. Eta hizkuntzaren atalari dagokionez hain zuzen ere, hor badago diferentzia bat. Guk murgiltze ereduaren alde egiten genuen, eta murgiltze ereduik ez aipatzen akordioetan. Baina, uste dugu, eztabaidaren erdigunean egon dela zuzen ere, zein den, behar dugun hizkuntza planteamentua momentu honetan euskara daukan egoerarekin, eta eskoletan eta irakaskuntzan daukan egoerarekin urrats berri bat. Eta bai esango nuke, nolabait, orain arteko hizkuntza eredun paradigma edo gainditzera goazela. Ez hain zuzen, eskoletako hizkuntza proiektuen bidez, euskara ardatz daukan eredu eleaniztun baten bidez, eta guretzat oso importantea da, eta hori akordioa jaso da, zein izan behar den DBH lauren bukaeran ikasleek jaso edo izan behar dituzten hizkuntza kompetentzia. B2 maila horrek zehazten du hizkuntzen trataera zein izan behar den hizkuntza proiektuetan, ikastetxetako hizkuntza proiektuetan. Eta horrek nolabait definitzen du euskarak ze pisu, ze leku, ze espazio izan behar duen ikastetxetan eta irakaskuntzan. Gaur egun A eta B ereduetan apenas lortzen da maila hori diote ikerketek, D ereduaren zati batean ere ez. Eredu ez duzula hitz egin nahi edo itun honetan eredu ez dela hitz egiten, eskola bakoitza bere hizkuntza proiektu egin beharko duela jakinda ere, nekez uler diteke murgiltzetik oso urrun lortuko direnik helburu horiek. Biztan da, ez da, zein da herri honen egoera, edo gutxinez, ari gara herri honen zati batez, momentuntan, hiru probintziez baina, zein da hiru probintzia betako egoera soziolingüistikoa, badaukago hizkuntza hegemoniko bat, eta hizkuntza bat egoera diglosikoan. Beraz, derrigorrezko eskolaldiaren bukaeran, 2 hizkuntza ofizialetan, B2 maila erdietxin nahi bada, biztan da horrek eramaten gaituela hizkuntza proiektuetan, eskoletako hizkuntza proiektuetan, nolabait, euskara ardatz duen murgiltze prozesuak egitera. Hori egin behar da ikastetxe bakoitzeko egoera soziolingüistikotik abiatuta, ez baita berdina, Barakaldoko hizkuntza egoera edo ikastetxe bateko hizkuntza egoera edo Ataungo ikastetxeko egoera. Eta horrek eskatzen du gutxiago daukanak, hau da, etxetik euskara gutxiago dakarrenari euskara gehiago ematen. Hau da, hemen badago orain arteko hizkuntza eredu paradigmatik aldaketa funtsezkoak. Hizkuntza ereduetan etxetik euskara gutxi zekarrenari euskara gutxi ematen zitzaion eskola bazukalako A eta B ereduaren aukera. Orain, logika hori itzuli egiten da. Eta etxetik euskara gutxi zekarrenari euskara gehiago ematen zaio. Hau da,
gutxien daukanari gehiago ematearen logika, justiziazko logikoa dela. Eta zentzu hortan, biztan da, B2 mailara heltzeko, alako planteamendu batera jo bat dela. Otxandian, jauna, atzo bertan entzun genien ordea sozialistei ostera esaten, eta behin baino gehiagotan esan dute, euskara bai ardatza izango dela, baina gaztelania eta inglesa ere beikularrak izango direla etorkizuneko euskal hezkuntza sisteman. Beikularrak izango dira? Beikularra izate ez ezan nahi du. Irakaskuntzan edo irakaste prozesuan hizkuntza horiek erabiliko direla, bai, ados. Baina hori esatea ez da gauza handirik esatea, Kontua da, beikulartasun hori edo hizkuntzen trataera integratu hori irakaskuntza prozesuan zein helbururekin egin. Eta hori da, azkenengo ordura arte, auzitan egon den akordioetan. Eta zorionez, azkenengo momentuan, beste guk egindako mendakin baten inguruan ortapadostasunari esker pinkatu dena. Eta hori da, derrigorrezko eskolaldiaren bukaeran ikasle guztiek B2 maila eskuratu behar dutela bi hizkuntza ofizialetan. Eta hortarako, egin behar den hizkuntza trataera, egin beharrekoa, jakinda, eta hizkuntza bat diglosia egoeran, eta beste bat hizkuntza hegemonikoa dena. Eta noski atzerriko hizkuntza bat irakasteko ere, bestelako metodologia bat beharko ditugulako. Entzule baten mezua, ea segregazioarekin amaitzen ez duten ikastetxei edo ezartzen diren arauak betetzen ez dituzten ikastetxei finantzak eta publikoa etengo zaiela ulertzen den moduan, hizkuntza proiektuak betetzen ez dituzten ere etengo zaien. Ez da bantzari gabe. Eta hortarako dira evaluazio mekanismoak eta autoevaluazio mekanismoak ikastetxetako proiektuiek jarte dituzten helburuak erdiesten ari birela edo gutxinez norabide hortan gauzak ondo egiten ari birela ziurtatzeko. Eta hortarako hezkuntza administrazioak badauka paper funtsezko bat. Hemen, baita ere hizkuntzari dagokionez bagoaz eredu deszentralizatu batera. Hau da nolabait, ikastetxen esku ustea, lidergo pedagogiko, autonomia ematea ikastetxei, beraien baldintza zehatzen araberako hezkuntza proiektuak egiteko. Baita ere hizkuntzari dagokionez. Baina honek administrazioari ematen dio are rol importanteago bat. Gaitasuna izan behar duelako mekanismoak jartzeko hezkuntza eta hizkuntza proiektuiek behar bezala garatzen direla ziurtatzeko eta garatzen ez diren kasuetan esku hartze bat izateko. Akordioa zuek babestu duzu, baina EH Bilduren kasuan militanteek bozkatu beharko dute orain, ez da nola izango da hori? Bai, astelehenean mahai politikoak egingo du balorazio bat akordionena eta larun baterako, martxoen 26-rako deitu dugu Batzar Nazionala eta bertan berretxiko da akordio hau. Konpromiso hori hartu genuen iraian, gure hezkuntza proposamena aurkeztu genuenean, ordutik gogo eta prozesu bat irekira txingin. Azkeneko 6 hilabetetan, eskualde aritu gara, eztabaidak eman ditugu, publikoki ere eman ditugu, streaming bidez eztabaidak, gure arteko desadostasunen inguruan sintesiak lortze aldera, eta konpromiso hori beteko dugu, martxoaren 26an, Batzar Nazionala daukagu, eta bertan erabakiko da, martxoaren 28ko hezkuntza batzordean, diktamenari Bilduk emango dion bozka. Ostiralerako grebea deialdia egina dago, izan ere adostasun politiko zabala bai, baina sindikatuak orain arte lehen itunaren aurka behintzat entzun ditugu, langileen parte hartzea besteak beste eskatzen dute. Akordioa lortu biharamunean zer mezu emango zenuke? Guk hasieratik eta azken bi astetan jakinda momentu oso berezira agindua zela eta asko zegoela jokoan, gainontzeko alderdi politikoei erantzukizuna eskatu genian, eta geure buruari ere erantzukizuna eskatu genien. Eta hortaz gain, rigorea ere eskatu genuen, eztabaida rigorez emaztein, eta geure buruari ere agindu genion, alak jardungo genuela negoziaketetan. Guri ez dagokigu sindikatuen jarduna epaitzea edo jarduna inguruko balorazio bat egitea momentu honetan. Eskatzen dieguna da, geure buruari eskatu dieguna, eta gainontzeko alderdi eskatu dieguna, rigorea. Eta beraz, greba konvokatorio hori eginda lehen zirrigorro baten gainean, orain, ezagunak dira zein eduki edo inkorporatzen diren, biharko hezkuntza akordiontara, eta beraz, aztertu ditzatela eduki horiek, erkatu ditzatela induten aldarrikapen taula horrekin, eta ikusi dezakela, baloratu dezatela, segitzen duten greba konbokatzeko
arrazoi horiek, eta horren arabera, bakoitzak hartuko du erabakia, eta hori sustengatu ala, Jarraituko genuke hizketa, baina ez daukagu gehiagorako astirik. Asko eskertzen dizugu Pello Otxandiano, EH Bilduko programa arduraduna, negoziaketa eta ituna lortu den biharamun honetan Euskadi Irratiaren deiari erantzun izanagatik. Ondo izan. Ni esker zuei. Euskadi Irratia.